Hemen elkartzen garen Nafarroako Gazte Kolektibo, talde, antolakunde eta elkarte ezberdinek 2018an egin bezala Altsasuko kasua deiturikoaren eta trataera juridiko eta mediatikoa gaitzesten dugu. Injustizia gauzatu eta trinkotu da lehenik eta behin. Gure elkartasuna adierazi nahi dugu espetxateuriko gazteekin, nola beraien, senitarteko eta lagunekin ere. Gertakari hauen trataetara bai juridikoak, bai mediatikoak, Altsasuko gazteria kriminalizatzeko saiakeran uzten dute agerian. Horregatik, beharrezkoa deritzugu gertakari hauen tarteetan larritasunari buruz Nafarroako gazte guztien kontzientziazioa. Proportzionaltasuna, justizia eta oreka eskatzen dugu. Era honetako sententziek gazteria eta gure eskubideak arriskuan jartzen baituzte. Gaur Altsasu izan da, bihar zu izan zaitez. Era honetan, gizarte osoari deialdia luzatzen diogu, eta bereziki gazteriari, antolatzeko, gizartearen ondatze honekin behingoz amaitzeko. Altsasu gurasuk taldeak eta Altsasuko akaske plataformak hasitako dinamiketan parte hartzeko deialdia luzatzen dugu. Bereziki, urriaren 26ko kontzentrazioa Iruñeko Justizia Jauregian arratsaldeko 5etan. Eta elkartasun kontzertua azaroaren 2an txikitasunetik egiaren lemapen. Elkartasunez bete ditzagun kaleak. Justizia nahi dugu, Altsasuko akaske. Altsasuko akaske.